Gari bakarkako 30 urteko ibilbidea ospatzen ari da bira berezi batekin, ertzainak taldeko abeslari izan ondoren eraikitako unibertso pertsonal eta hurbila berriz oholtzara ekarriz. Kontzertuetan bere ibilbideko abesti esanguratsuak berreskuratuko ditu, gaur egungo heldutasun artistikotik eta zuzenekoaren indarretik abiatuta. Standing Here Wondering Which Way to Go erakusketan, Zineb Sedira artista frantziar-algeriarrak artea, memoria eta erresistentzia lantzen ditu. 1969ko Algerko jaialdi panafrikarra abiapuntu hartuta. Instalazio eta artxibo lanen bidez, askapen mugimenduen iruditeria eta historia kolektiboa berrirakurtzen ditu. Latiz, Ziomara Ormaetxeren sorkuntza da eta bihar, Gernikako Lizeo Antzokian aurkeztuko da, gorputzaren eta teknologiaren arteko harremana ardatz hartuta. Fisika kuantikoan eta multibertsoen ideian oinarritutako proposamen esperimentala eskaintzen du, espazio birtualetan zehar bidaia sentsorial bat proposatuz. Klasikoen irakurketa jarraitua, euskarazko lan bat etenik gabe irakurriz, herritarren ahotsak elkartzen dituen literaturaren inguruko ospakizun partekatua da. Arriaga Antzokian egingo den aurtengo edizioan, Txillardegiren Leturiaren egunkari ezkutua obra izango da ardatz. Txikikiak eta jakintsuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak. Herri txiki baten sortu nintzen. Musika bulegoa Euskal Herriko musika eszena sustatu eta egituratzeko sortutako proiektua da, eta bere sariek urteko sorkuntza musikalaren aniztasuna aitortzen dute. Biarritzen egingo den ekitaldian 11 lan sarituko dira. Musika lanetatik hasi eta publikoaren eta ohorezko sariraino urteko proposamen nabarmenenak ospatuz. Bukatu esaldiak. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.